Gantxu ezartu barren dago latokizen. Zemi sartutzen, drak, eta... Nondik sartzen dut? Okospetek. Okospetek eta... Gero handi tietu aberak eta atzetik lagunek, altzen maire, eta mairen atzeko hanka lotu, jordelu biditzen mien, jetak hanka lotu, bizek, daurreko tietik beste lagun bikentzin, ja bera zangero, da txarrez ondo iteko denporin bida, ze handarrepente kutxik usatzen dutzu odola ez dut bidamo mototen. Odola orduan zema denbora diken da. Otzitxu arte, aprobatu. Piskat otzitxu arte. Ensegida odolako jau egin da, ensegida gogortu egin da, itzten pozu, erain barik, ensegida gogortu egin da. Da eze, gogortu ez daiten apurtxu baten erain da, gero ja... Gero zeiken da odolagaz. Gero, masi, Porrue, kipulak, arroza, da koipie, guk hori egiten du. Pikata apurtxu bat eta perejile. Bai, lehenengo porru eta kipul eta hori dana, egositze egon. Bai. Bezperan egosi, jenduz da... Bezperan egosi dana. Txiki-txikien? Txiki-txikien, makina bat ekartzen du, lagun bat edeko. Lehen dana eskuz egiten gendu, baina ordu betien dana txikitute. Kipulak eta porru dana txikitute. Bai, lehen eskuz. Lehen dana eskuz. Zer luzero oki behar da, egosten igual... Bai, zen bat eta luzerokin, zatize dago ba.